Adiós. Evelyn, maitea. Badakit oraindik ez dakizula ondo euskeraz, baina hemen nastu egintzara, eh? Kartela gaizki dago. Salda badago da. Dez. Ez, mi amor, kartela txebere dago. Zaza badago da. Zazako nezen omaz. Begira, hau taberna bat da, eh? Ta zer da taberna bat bailerik gabe? Pelearik gabe? Ta redalarik gabe? Ara, redadak nahi badituzu, hortxe aurrean duzu herriko taberna. Hau batzoki bat da, bihotza. Hemengo saltsa bakarra, txipiroiena edo bakaiuarena. Aha, ulertzen dut, mijo. Zu ez zara lo bastante macho kaderak mugitzeko, Ricky Martinek bezala. Zaude isilik, noiztik da Ricky Martin bastante macho. Hemen bestelako dantza ditugu, aurrezkoa, ezpata dantza. Bueno, zuk ez baduzu nahi, klienteak erakartzeko Wilson Jesusekin dantza ingo du. Wilson Jesus? Zure gimnasioko beltz puska hori? Erakotxe, ni neu dantzatuko ez, zurek. Aha, lehenengo lezioa ritmoa. Sentitu musika, deja que fluya por tu cuerpo, aha. Baina ez izan mama huevo, zertan ari zara orgeldirik. Musika honek ez du, ez trekiti, ez txalapartarik, ez inda dantzatu. Baina, ke haces? Baina bat behar dut eskoan dantzan egiteko. Ai, mi amor, gerriarekin dantzatzen da, con la cintura! A ber, importanteena da kaderak mugitzea, bai? Horrela, bat, bi, iru. De acuerdo, haremos un descanso. Ay. Azer, zure kadera operaziotik errekuperatuta? Bai, uxe, era bat pentsa, dantzatzen ere hasi naiz. Ai, mi amor, ez dan izun zatzarekin bete ingo zela batzokia. Nola ez, pa? Herri oso atorri gaituk, idantzan ikusita parrez lehertzera. Ea sorte pixka batekin lurrera erori eta YouTube-en jartzen dugun. Ilasai, eh? Larrialdietara deitzeko presnago. Animatzen aziko da, eta guk gero eta hobeto dantza egingo dugu. Aizak, Joseba, hori duk hori aldakak mugitzea. Klase partikularrak eman beharko dizkidak. Travolta. Ba...